Kaixo, nola egiten da gatz bat tioazido batetik? Aurreko azalpenetan eta aurreko ikastaroan esan genuen moduan, hartu bat dugu tioazidoa, hartuko dugu adibidez azido tiosulfurikoa, eta hidrogeno guztiak kenduko diogu. Hidrogeno guztiak kentzen badiogu, bi hidrogeno egonda, gelditzen zaigunak, bi elektroien faltan geratuko da. Orduan, bilatuko du norbait elektroiak emon ahal izateko. Adibidez, kasu honetan, potasioa topatzen badu, potasioak elektroi bakarra eman alduenez, bi potasio beharko ditugu, honek dituen beharrak asetzeko. Eta gatz hau sortuko zaigu. Nola izendatzen dugu? Azido tiosulfurikotik datorrenez, tiosulfato bat egingo du, iko-ato bihurtzen zen, gatzak egiterakoan eta orduan, tiosulfato potasiko eukiko dugu. Tioazidoekin egiten diren gatz guztiak, pausoa jarraituta egiten dira. Praktikatu eta dudak baldin badituzu galdetu. Animo!